denboran zer bidaiatzeko presa zaudete, pasa. Noski. Xafeta dira. Gorde meteoritoi. Posilen bidez dakigu dinosaurioak bizi izan ziren. Fosilak garai bateko bizi eta bizigabeen aztarna dira. Hau ere ausartu gara gure fosilak egitera. Txanelako izugai gaian, nondikan jaiotzen ziren, nolakoak ziren eta zer jaten zuten. Denen artean, bildunak osatu bakoitzak dinosauro bat aztertu. Dinosauroak sailkatu ditugu. Dinosauroa sailkatu ondoren, no jarri dituen dinosauroa. Kontzertu mapa. Horretzeko kontzertu mapa daude jakina. Eta ez da? Bai. Aiora. Txoko txuria! Etxetik ekarritako informazioa txoko zurian bildu dugu. Arazkiak, marazkiak, biburuak. Gai honen proiektua dinosauroen marketa izan da. Dinosauroen jarraian sumaia zaio. Sumenik pila bat eratzen zen denen uzten zuen bezala. Gure maketa dinosauro, haragi jale, belar jale eta oro jaleak daude. Dinosaurioak meteoritan batek desagertu ziren. Hautsizko laino bat sortu eta eguzki
Biziluntia, denak gozabak zuen ziren. Inarrak ere ikusi nahi du. Bueno, Esan dugu, ametxe kontatu digu, dinosaurua desagertu ziela? Meteorito bat erori zelako, ezta? Eta gero zer gertatu zitzaien sumendiei? Leherketa, no? Saiatuko gea sumendia lehertu arazten. Ia ateratzen zaigu. Itu Inar, bitu zeateako den hemendik ade? Aterako da laba. Laba zeako da, Bueno, eta oain dakazute denboa nahi zuten guztia ikusteko. Zuen seme-alaba prestatu duten dena. Venga, lagundu zuek oain, ekatxeta matxari.